Orduan, bodak edo, eitzeko burrusek ipintxe ziren, soinu eta ebenak, da ondo bodi ospatzeko lau doinu gitxiena, biherrezetzen, edo lau doinuko esan honentzat euena, da horrek ziren txistue, irrintzie, arrantzi, itxen maue, zateakuen. Tonalidadiek, txistue fit, irrintzie fit. Eta hori zer, arreoa eroaten zanerako? Arreo eroaten zanerako, bai. Eta zelan iten zan arreo eroate hori? Beixek edo ipini eta burdese azien, da arreo euen lekutik beste etxera joienien, erute zan burdiganien, arek eskontzara joien gauzak erute ziren. Burdesan erruera behin itxuen ikan. Eta zelan? Berak auspuei erainten nik zertu, urterruerak egurre landu bai, eta gero berak burdesan erruerik eukitzeitzu, burtubela da gainerengo eukitzen da bena, gero haren burtubelan azpixen ainie eukitzen du, bueltan, gero eukitzeitzu honen eta goitzi bera zuzen ardatza jutenan lekureko zerak zaintzeko lamak, eta gero haren onduen eukitzeituna beste lama txikisek esateakuen. Da aretan ajosteko behin biharzetzen untzak biharzetzen bertan, kuadrau izetzen euren moldurie, baina gero buru atara eta gogortzeko. Denporaretako gauzak horretxeko edartu aldatu dugu zia. Ondarrure? Bai, amak nik zeutu noan denpora guztien xe, ondarrure jutzen plazara maia durtien. BPG-a saltzen? Egunero. Urtien egun bibagarrik plazara junbakuek. Hori gogorra da, Bat azan, natu bitxete goxa, da bestie urte barri goxa. Ez ziren hortxe ezan egoten asokaik ondarren. Bastantzean egunero? Egunero. Ez nire erun biherzetzen familia egitzezitzuen ez nire eruteko eta ez nire zapartela beti zozer edo ganbaraku edo hori edo bestita. Mutiko eskorretan, gerrostien. Haitxeke han gure beheko lauetan da antxoa buruek eta atunburuek eta honek ondarrune sobre gelitze zienak lurra ibotateko karri egitze zien. Da hartute hartzeko zan hori fenomenue. Garixe antzako ez. Zortun garixe galberi edo nezien ondisek. Da horrek hor leku goixetan da zerien onak hartze zien. Baina behien hori ondisek jartzen da geretzun egizan. Baina guztien izan hartu hartzi izetzen da. Gero hartuan ondoren nabu eta paotxa eta eten bagu egotezan da. Ondarrotik volantiaz ekarte eban zabalduan da akorten az edozema bider ekarte bala rapiek, txosapu, zateakona. Eta etzan jateko orduen. Eixo ignorantzi esatu nik aberatza dela. Oine irubider gehiago bala, lebatza peño. Orduan lebatza jateko esan, baina txosapu ez, rape ez. Eta, baina olako xa hundizek, kanpun gelditzen mazan, antza botateban. Eta hori ez da ezin, aio txotxo, haitxek esatuzko nonaz, labortzekuaz ipini horre, zuzen horre, goldiek, ogota 6 zentimetro ingurun sartzen goldiek itxura berat, eta antxe errestun, tapaute geltxu egin, ze bestela antzak, dios. Tapaute, gero, hartu erain, bostile betera hartu batu, amarnak errota izai emon, da orontxe jan. Zuzenien arek rapiek anlegizun edarto, ezak jateko. Eta eskola denporatik zera akordaten zara? Euskaraz edo erderaz itzen zen duen eskolan? Euskaraz itzen maaren giltzatzen. Eta ze izeten zen hori ba? Giltze aukena kastio gira inutzin. Geuk bat hasti mote hontzen giltze euskaraz deskoite maien etxen. Giltze botoskoen da maiztik launek, da gabinatzen gogenak, kastio itxako.
Eta ze kastigo izeten zan ba? Zozer eskribidu. Ero, kezi, no? Zozer. Zeo zer inberda? Egenar eskribidu izetzen. Bai. Maistra pego horre gotzen jordun da. Orduan zen belauniko hartagara gupintxe behien da. Hartagaro ganean, belauniko? Aldi buru gupintxonta belauniko eta Bai, gego okerra izango baina. Bai, kobeak ez. Maistrak, Eta Olga eta errekreoatan eta ze errekreoata bere aukiko zenduen, ez da? Horretan txirringoli, no? Eta zer zan txirringolea? Txirringoli, balden, ipurdiko bibile usteixe. Eta zelan Olgaten zan horregaz ba? Alabra bat eta zera, eta xartu horrin. Eta zan ingergin. Urtega. Aberian, no gehiago hitzen eban edo zer? Gero intxaurza zaio zan, intxaurrekin. Eta intzaurrekin zelan? Potxitiko ipin da, xa sartetan. Xa sartzen banak, iriur zeilaun bototan, sartzen bena beste kapu neguzenak eurentzat. Orduan, intzurre guztik, irebazten eban antzako. Zeilaun gauzan da, botan zazpi zeile itxar, bate sartzen barra, zeile darre berak ama sartu edan. Artoa, taloa eta hitzeko, ez da? Orduan zen beste, talde dute, hartu. Azti lagako zu. Labako zue, eta zelan hitzen zan? Lagako zu. Nik amabi urte ikizena da nintzen, bagarri behar, hau markera ikutzezten. Ia, kontaizte zu, zelan hitzen zan? Labako zu hori. Lagako zu, lehenengo, labadori hotzen gorta, urunetan topauta, lehenago aurreko azti egiteko mazi. Zati bet. Lurduzen labadori ditan da. Gorda itzen da. Aurreko lebadurea gordeten zan. Aurreko eguxe egiteko mamizatzea gortzen zan. Bai. Atxaz, mazien, zapaldu ondo, muti euskola garra, hainkeak garrita, venga, venga, muti euskola garra. Hankekin orduan? Haurek eskukin itxen, muti euskola interri zikun bat, hainkeakin. Zapaldu? Gero moldi, Zuganera esan duzu, 27an jaiokoa zarala, ezta? Bai. Eta, gerra akordurik badeko zu? Gerra denporetako akordurik badeko zu? Gu ere, eta ingetxu handik erditzu ginen, txekizenak. Da, erun betxunek, eta gerria sartu zaren jona, bakune behinera mendik. Da nora joan zinien, ba? Bizten egin gu ere inora, baina gaunken hortxe, pariente batzuk horre milioinak behiren. Dara hortxe hauen beste geure pariente bat, gerran. Daretzen bizatzen ginen geure gurasuen etxa. Nire gurasuen etxe bazarrere ginen. Lantxe ginen hilebi bentzatu ginen lantxe. Hilebi. Nahi bentzatu hilebi zire, ez da giztatu zegoer zut zango baina lakoat. Eta gero guetau zinien ona etxera? Bai, antxe, torran etxera metxe horrezko. Ze hementxe bertan, holan zerik esan egon, ez da? Frenterik eta esan egon hemen... Hortxe bat, eta hortxe beste bat. Gu erdixen, gine erdixen. Erdian. Erdixen. Ona askotan tortezen juntetan da, milizian ukorti jata da gure, enbotaten orduan zetan talu etxi, talu. Talu, tortilete etxetzen gure emaketan motzen, pozarren tortezen jarek, emon zozer da. Eurben boten zozer pagete ben, ametxe jaten askotan tortezen. Ze orduan talota esnea izaten zan armostarako? Hombre, guk eskaldun bazauko ze gehi izan, geuk, baina bat ematu bazauko bentu da ipez. Claro, zezuak hemen soloa eta aukiko zenduen beti, ez da? Guke gaina, gero berri pasau zanin, hemen pasau zanin, nire gurasuen txakuteinen, amerra zirontu, gixe eta azten bizien jutein zen niara, da hango guretiak etxeman labako zue, dan ditor karten eman nik gixe, beti motozkoen. Guke, ondo ginen, goko zeik kendun pasau gizan, bat ematu pasauko, guk uskendun pasau. Eta razionamentua zer izeten zan ba? Hola, kotxuzko txiki bet, lako txantako. Hori etxeko denten nire gure zuen etxa, arabazarrire, dan alektiak etxeman labako zue, eta handik egixe astin bitzen karten emanik. Eta gari urunagaz eiten eban edo hartu betxe banarek. Eta gero josten zelan, esan dozu josten eskolan bere itzen zenduela, ez da? Eskolan ordu berdi ere. Maistreagaz itzen zenduen. Hori beti erakutzezkoen ez. Zozaretan, bainik enfestoiek egin horregan txik zintunik. Bordatan holan zozer da,
Hori eskolan erakutsi Arreoa eta bere norberak preparetan eban, ez da? Asko baina ikutu nintzen, eure lagun bat eskonduzen da, ari laguntza etxin dana, arreo etxin, dana ezaban ikoin, asko bebintzen, etxin laguntzeako, etxin bainekak eta horrek etxin. Eta arreorako zelau gauzak prestaten ziren orduan? Mantelak eta izerak. Etxerako generoa, ez da? Claro. Eta telak eta horre gauza guztiek eta nondik ekarten zendu esan? Bilbotik, ero? Bilbotik. Bilbotik, markein baina Bilbotik jendeari. Eta gari joteak eta akordaten zara? Arkordeko nabar, kamion zabaltzen bizikitzeko, eta eroskeetan gora jun. Pentsauzela kautzetan goizien joarrixekin. Han barrun, etxe barrun jo, goizien jatu bendun guk. Etxe barrun joten Etxe barrun guk eta ni. Guk errakar, da ni itxezen hori. Eta gero gondion ganbari, zabaix izateza lastu kaltza gara. Eta horretarako lehenengo zikatu egin berri zeten zen, ez da? Ba, ekarritzak ziketen bora honi ziketu dani pintxe bezabalik, eta ekarritzak. Eta lehenengo ebagi zelan solotik. Etixez. Eskuz. Eskuz, claro, eskuz. Ba, gero horrekaz moltsutsuak bere itzen dire, ez da? Bai, itxezin horrek moltsu. Zentzatzen da, ez da itxezko erdaz gabiaz bentzutzen. Bai. Ezan gabiaz. Bai. Bentzez, horrek itxezin. Dero metak itxezin. Metak, eta gero hori soloan bertan, ez da? Gari soloetan. Horna, ekarri bizunan betik, urrin badako zu, urran bako zuen. Barrik egin da, egin gaztainera alzion, generalmente. Hendek izan duten, ordazen, berak lagateko, zaitzak eta horrek eta gaztaina asko di. Eta aitzeo bai, aitzeo bizetan baina, horze bisok. Hamengo gurre, kela bertako gurre bortze zitea. Eta, bueno, orduan zelan egiten zenduen kupela. Saietzak eta ja, holan, zeuek itzen zendu esan bere saietzak? Bai. Dana... Beran formi emon da, eta beran kaidit, beran zerak, eta alderri bat estu, puntak estu, ebertzizin, tini etxiko, dana zuzena izan zen, goize estutxo eta bera zabalo. Baina bestik, oize bitxe bat, da gero, hain biertzen goize armetan jun, uste izan kontra, multa, afrotara ez dut, eta azkenen uzartu bete bete, ez dut ustezek, ez dut eran, gelditzu izan, alderdize. Bai, ustaie gero sartzeko eta zelan itzen zenduen, zelelengo bat, goikoa sartzen zenduen lehengo. Bai, da gero kontraku, bestik eta, alderdi batakuk, bostu ustei do, pintxeako zan, da gero bestaldi daulau, enbirte zana. Eta ondarrure batez bere joten ziren, antzua buruk eta horrek ekarteko, eta gero horrek solore botateko, ez da? Abono modun. Abono modun erabiltzen zen. Ba, simurre, oinoi kari botateko. Bueno, abono botatzen dago, baina, kompostu, baina... Orduan karit... Orduan karit, simurre eta txuan hortxe zine. Eta ona zan hori orduan lurrerako? Eta gero fileti izan egin, gatzabek egizan, da hori gatza bere ona da lurrerako? Da gero akortena, zera itxoskaixu. Zeina da barze benitxu, itxosun temporalia egunin, eta tortu zine zera, da, batzaz zuen, itxoaburu edo atumuru bai. Anzekanik zeukenin. Claro, itxosuan ibili ezin, eta ona etorten ziren... Karo, hemen itxoskaixu ikusten dut zen egin, temporalia ator. Konbidutzi, oinezta itxin, baina orduan asko itxara, baina egoten ginen, goi lagun bil. Hogei lagun. Ontxe batzea, gure sortzita. Baina, orduan komida egun eta zagarra gu izaten zin. Lakau ikun beha izaten zin gorten, berroi diote ginen. Aitzitxak, zera? Amistadi, jente asko da, etorre kontilak, da. Bezala zen, bilotxa da, tripotxa da, hori da nagotzen zin. Anazko kozinamentu keie. Claro, danantzako preparatako. Hoxe, hagun bat da, eta danakan, Eta guran bat da, angeltzen. Eta gabonatan eta ez dakit hau aurrekoan komenta gendun, baina ogia mantelaren azpian imintearena eta hori? Ontxe hoitzen da, hori. Eta hori zelan esaten dutxe zuen? Ogi saluta hori. Hori salute be. Eta zer izaten zan hori? Hori, esate benez, txakurra amorratu uste izan bai, mote jakola. Eta urrun urtin, are hasintzen berakasopi. Eta beste bat, lehenengo bat esan hau ise, mantelpin gorde, eta horra maguri, urrun urtako. Eta berakasopea itzen zen du. Berakasopi izan, Kasular, lorezko kasular.
Berako sofi. Eta hori jenteak bere janite ban, zeuek bere janitzen zuen? Lelego janarxe. Lelego janarxe, bega sopi. Baina txakurrari bere moten jakon? Edo txakurreri ez? Bueno, guk uste, txakurri... Sobranti. Txakurri sobraten bazan. Amorratu izte izan da, esate zan. Claro, txakurrak amorratu esteko izeten zan, ordune... Bale, bazarra ez da. Uga main txakurrik eskenken da. Eskenken, gamen. Kafeko bikisek esatuzko guri. Kafeko biki eta zeitzi kafeko? Ze kafe taberna euki genuen. Bai. Eta esatuzkoen kafekuek. Naiti etxie batzartok izen auki, kafekuek esatuzkoe. Horraz esatuzko gaitxue. Eta zein taberna zan hori ba? Ba, etxien gaukena, kafekuek guk eguen taberna, eta... Hemen, herrian bertan? Bai, bertan, bai, bizigarin lekuen, beko etxien, eta periodikoak, autobusan paketiek edartzen gendu zen, eta gero gauken telefono bakarra. Herriko telefonoa? Bakarra, inuko zekoen beste telefonoik. Eta gero haitxek etxean aguzil moduen etxe taliar baten lan nahin, etxean udaletxeko enkarguek hartu, entregau, erraziuek horrau, eta horrela. Osea, gure etxe izan pizkat zentru-zentruen, no sé. Eta telefonoarena zelan izeten zan? Zelan funtzionaten eban horrek? Bataran bateke deiren bat eukanean, zuek joaten zineen berari abizua emoten, edo... Ba, jenti etortezan, egina deitzu bi banak etortezien, eta etxain, guk deitu genuen, ametik zentralilatik ondarro gure. Eta ondarro gipintxosko zen, Bilboaz, edo Donostiaz, edo Durangoaz, edo herriaz. Etxainen berrez esan, 5 minutu, 10 minutu, ordu erdi igual, ondarron arabera. Eta jentie, abizuek otezien igual, honek alboneko eta taliarra zeunken igual 50 horrelu duk izan, eta inoz etortezan, bueno, abizu de konferentzia esatezan. Eta no, etorra bihar dugu, azaldeko loretan, eta etortezan etxeitzen, Barcelonati deitzu zelako, taliarreko pedidu bat ero, eta bestena, etxe guztieta barrakaduk entregetan ibiltze ginen, etxek-etxe. Zira baten, eskolan beste umien modun berretxun hasi ginen, gero markinera konintzen Esperantzak auken taliar, Esperanza y kompainia auken fabrikan, hauen eskolia, gero eskola laborala, eta mazazpi urtaz, Gasteizera bi aldu nituen beste lagun bataz, da beste nira nahize bikize Mondragora. Urte bete bitxorizien da gero etxien gatu nintzen. Izako bat, haren gizona zen Naparra, zan Daniel, izatuzten Daniel iduate. Eta lan nahin deuen lehena gazte denporan, hauen lan nahin de, imprenta baten, Pamplonan uste dut, eta gero, pentsaban aurretik eugitze euken gerrostien imprenta bat eta imprentie montetie. Eta pentsaban ondarren ipintzie, baina gero etxien estrukturie gaitxik, eurra gaitxik izotzen laga, eta etorzen onda berretxure. Eta hemen, ni bitxurizotik etorretxe, montau iban imprentie, eta nik idei penoken imprentie zelako zanik, ez burure sekule etorre bako gauza bazan hori. Hemen montu baina, gero nik gatu nintzen bere laguntzen. Da horretik hasi nintzen imprentako lanak eitzen. Lehenengo beragaz batera, orduan? Bai, beragaz, bai. Hori 1960 geitzen, hasi nintzen nik. Ikisteko eta zela beharrak egiten zendu zen, edo, zetan hasi zinen zu? Pizkate berei begitzute, berak eitxe zituen gauzak eitzen hasi nintzen, komposizio eitzen, eta gero makinan botaten impremitzen, eta horrelan geldik, bere ikusitxe, ayudante moduen horretik. Eta bera zion nintzen, 7 urtien, gero bera 1907 juntzen ondarroa beste batzukin beste imprenta bat montoban, eta ni hemen gatu nintzen berretxun, gehuken beste lokal baten, Herribera 24, eta hantxe segiruna, jubilo barte. Eta zeratako materialak egiten zendu zen eurentzako? Faturak, sobriek, tarjetak, gero bateko reifak, besteko udaletxerako impresuek, eta ez komplikazio, kolore bat, 2-3 geixen aukizenak. Eta zeuek itzen zenduen hemen behar guzti ez, horrek impresoak eta horrek kartelak eta bere diseinau bere behar da, ez da, apurbet dibujoren bat sartu eta zeuek egiten zenduen dana. Honak klitxe batzuk aukizan, altzek ipini, kaixetako bazan baskoko peletako figura bat ipini, probako bazan asto bat, ero ganau batzuk ipini, eta holako programa batzuk, eta gero taliarretako batzuk bauren anagramia baduke, anagramia zen bier. Zu, umetan eta eskolara eta nora ibili zinen? Berretxuen errexen eskola, gute ginen.
Itxine biarren bizanik eskola bat, biarra itxin. Claro, etxean beharra egoanean, etxean lotu behar, ez da? Nik obligazio egutzen daban, eskolatik urten daban itxatorri, eta gabina jarsi pini. Afaria. Afaria pini bestia. Zein izeten zan orduko afaria? Patata saltza berri. Bai. Gero gaini, molgile bai. Ategin egon. Bai. Arrasko letxiero, zoze. Ze akordu deko zu eskola denporakoa? Zelan ikasten zenduen, euskaraz edo erderaz? Erderaz. Da, euskaraz itxe bain du, errekreo barik astiote. Bai, ez da? Bai. Zema bilar, beguzkak itxen erdere. Txixeuri, gunago, zelan izango zugu, zelan da txixegurtzen boi lantzimine. Ezin, eskak itxen ezaten. Ja, erderaz eskatuten jakinez. Jakinez. Da, euskaraz itxe bain du, zerbait boto bat ibitxe gendun, da eskenen gatzazana, eskenengo errekreo zazoien, errekreo barik astiote. Eta eskolan kasureko gero errekreo orduan eta zetan olgetan zenduen? Sokan, zein txintxerrikan esatzena. Zer zan txintxerrika? Arrixa zein honan ezera, errixak. Gero arrixa zein joten hartzipazta zintxak. Bai. Eta? Zetan gehiago, tabak eta aukitzen zendu esan orduan? Bai, aukitzen genizen. Tabla di hortxek, aponak edo. Aponak, horixe, aponak, bai. Eta horrek zer, etxean inekoak izeten ziren, benetako azurrezkoak? Bai, zikon ezera argizete itxezanin, haren azurrek. Apartatu egin dute. Bai, zer egiten zan, negozio edo egiten ziren garbitzeko edo zelan, ez? Kentzu zan zein euretan ero garbitxute, ondo gatzen garbixe gatzen zen. Bai, eta zelan hogaten zan, aponetara? Kaniki egotzerain, ja, kara kruzatu zan, eta zulugu egitxoan aldarri batik garek, eta gero beste barte lepu, eta gero kantoketa itxezan, kantoketa ipitxezan, da kantoketa bestera. Zituzan. Bai, danak bardin emini arte, ez da? Bai. Bai. Pelotan betxen gendun. Bai? Bai, zinen pelotan bet. Pelotan bai ezer, esku pelotan edo futbolean, esku pelotan? Esku pelotan. Frontoia okitzen zenduen edo elizpean edo non? Ez, frontoien elizpin bai, itxe gendun. Zelan izen duen lehenengo komuninoa, zela o erropea eroan zenduen? Nik ero nahan traje azul maeno. Ama bitzik, nahizen erregalau azulix ez da. Guramak, ze zango dabe bazarri zen pobrik eta erropa azulixaz, pentsau ez, pentsau. Nire arnea zinuie, traje marinu. Bai. Gero nahan, gero azul maeno. Amak ez banai, itzetan be, duko ondixi zalak durako. Bai. Pentsau ez. Del batek egin bazarri zen, batek elean, bazarri aberatza zanat, erropa azulix hori eta organ dizku, dugu atxibe egitetan. Claro, danak enbiditen, ez da? Enbiditen, bai. Nire etxea zizan gerrostien bere konture bakarrik lehenengo. Beti danez, ez dakit, orduan ze motatako piesak ingo zitxun, baina bizagrak, baina ez dakit, zenbat, gauza hondik esan izango, ez zauen ez materialik, ez bierrin jarraitzeko medizioan aldarrei zeuen, ez? Da, detaile bat zertu ezkeroekuen, materiala jiretako, junbierra ikuti ben, trintxereta, balen kaskilloek batza, gero, hane latozko zinez, funditute pizak egiteko, ez? Hortik atabidea, zelako errestasunek eguzan orduen bierri jarraitzeko, ez? Zelako egoerea, ez da? Bai. Ez eben gauza hondikingo, baina orduen puruz da ilusioez, da preminez, atzenin aurra jarraitzu ben zera. Gozien lehenengo, biherren azta orduko, Bilboko portutik gartezan, iketza, kok esate zana, darek etortezien, zati hondisekin, ez? Da laban sartzeko itxezana, dana zati txiki-txikixekin. Hori zeuek txikartu behar izeten zen? Bai. Zelan, itzen zen hori? Mailuke txiki bataz, mailuka oso astune, da mazizu zanaz, arek hartu, dana piezak bana-banan, izetezien, zati txiki-txikixekin egin de, zelaban lapiku gotezan erdixen
materiala funditzeko, da labian ingurutik, buelta guztizetik eta lapiku hauen bitxartin zier sartu bizen hori iketzoi. Behin labiek inderrartze banien, ez? Da, orduen, han zier pasetako, usiegaitik izin biarretzen zera hori zatixoitxik ise. Lehenengo labi isotu. Lehenengo, papela eta egurre eta ipini, txekero bota iketza, harekin inderra hartze banien, da lapiku barrun sartu, txikitzen hasi, funditzen hartin, txikitzu, eta egun erdiku ero preparau, da gero hasi moldietan, da gauzak eitzen, ez? Lagun batero, moldietan egin, da beste bat horrek preparetan. Eta hazikerako tailerra edo, zuk esetu zendun tailerra ja zelangoa izen zan, ze behar zan fundizio beharretarako? Fundizio beharrien nik ezautu naban, nik gaztin ditzen, nik ezautu naban lehenengo fundizioen labak iketzaz. Dan haitxezan eskuz, zauen erraztasunik ezetako, fundizio asuntuen lurraz itxezan moldik eta itxezin lurraz, da lehenengo bat, dana itxezan eskuz, osea, paliaz, atxurraz, da mailukiaz, da prensetako gauzak onako maseta eskuaz mobitzeko masetiaz, da onako zerakin, ez? Baina oso neko zuezan, da produzioie laborrean. Eta jarrin zautu naban, argixek jutu zenako, unako generador eta diesela, argixek jutu zenako, transmisioie zerena, makinena dana poleakin, uelakin. Praktikamente, dana itxezan eskuz, eskuz itxezan, produzioen lehen esaten modu oso laborre. Lehenengo, esan bidana da, ni bitze bosgarren generazioena, danok izen gaze errementarixek, nien asko ziretan ja errementarixek, baina gure etxe bai. Bertxure etorri zan, nire etxan, etxitxa, nire bisabuelo, etorri zan beste bati, berretxor bati, errementari erakusteko, maixo modun etorri zan, eta gero bertan gatu zan. Etxi erosi ben, gu esetxek Antoman izan eta gu berretxun Antonen egugaz. Berretute mozu errementarixan egu, ero Antonen egugaz. Bihar asko indau, eta errementarixetik gero berak buru asko kantza dau eta gauza asko industrixa unzan, ez da? Baina lehenengo urte askotan, errementari bizizan. Da gero hortik aparte perretan bai, perretok isi behuki ban. Ordune importanti izan, ordune amene biharra etxe zan, errementarizik etxe ban, basarreko tresnak, eta ganauan bitxartez, hemen ezagun industrisek, berretxun ezagun industrisek, betzezu, industrisek handu izena berana izango zela, eta berake bakarrik etxe ban biharra. Errementean eri modune hasi zan, gure jaixotetxi bastante handu izan, eta baina haukene alkilaute, justo bizagarrak etxen da, hasi zine Malas Etxebarria eta horrek alkilaute duken da, kuarto txikitsu bat. Zateko kuartu lokal txikitsu baten hasi zan, eta, karo, hane lokalin zuteixe bizte zen dunin, beru aurretik, eta esforzo fiziku dugu zunin, honek goxeko zazpi eta azte bazan biharin, martan aldatu inbiazete ban, ze atzin lepune, jak gatza eugen, bihar asturek, oso asturek indekutiz, ordune epokakuk da sortu dugu gaitxe. Hortik aurrera problema asko gutxituen, zan gerrosti izan, materialik ezin izetemen lortu, dana izan zan estraperlu, eta da nik entzun dugu eta eitxei, jun Durengora, autobusin, nunun jun, batea zegoen, txatarri manekete bala, areke burdina daukezela, kaja baten hartu burdinak aldo zitsunek, eta gero autobusai ero ondarrure, orduan arrain azetorte zine kamioiek eta zaune zin, agatu, eta berake kajanek hartzeko burdinakin, zozer, materiala zozer.